Gaurkoan Euskal Herria Bilduko Gipuzkoako hautetsi militanteak elkartu gara elkarren berri izateko eta datozen hilabetetako proiektuak adosten, diseinatzen jarraitzeko. Baina horrez gainera, orain arte egindakoen berri ere izan dugu. Eta izate horretan, ba, ikusi ahal izan dugu, herri-herri, batzar nagusietan, aldundian, eskualdetan, herrialdean azken batean aritu garela eta jarraitzen dugula lanean, ardatz ditugun esparru hoie guztiak gauzatzen. Ekonomia soziala nola gauzatzen da herri mailan entzun ahal izan dugu, garapen endogenoa ere, burujabetza, elikagaiak eta hori guztia bideratzen nola ari garen, mugikortasunaz ere aritu izan gara, espazio publikoen erabilera eta kudeaketa nola adostu daiteken entzun dugu, eta aniztasuna eta bizikidetza ere entzun gai izan ditugu. Baina proiektu hauek guztiek bi ardatz nagusi dituzte komunean. Bata da, ezkerreko jardunetikan dihardugula herrigintza, eskualdegintza eta Gipuzkoa eraikitzen guztio batea, eta bigarrena guztion artean egiten ari garela, alegia herritarrekin batera. Aurreko legeintzaldietako kudeaketa nola egiten ari zen ikusizkeo, ba, partaidetzaren eskutikan zenbat egintzien honekin sobran izango nituzke, bai, kontatuzkeo. Baina azken urte hauetan 300tik gora proiektu bideratu ditugu Euskal Herria Bildutikan, gure udaletxe, udalerri eta herrialdean azken batean. Eta makina bat oraindikan bideratzeko asmoa dakagu datozen hilabete eta urteetan. Euskal Herria Bilduren izaera bera hori baita, jarrera desberdinetatik, interes desberdinak egon arren, kultura politiko desberdinetatikan etorri bagatozen arren, batzea eta bat egitea Gipuzkoa eraikitzeko eta Euskal Herria eraikitzeko. Eta Euskal Herria hori eraikitzeko gainea berriro diot herritarrekin batera. Gipuzkoa ikusizkeo bistakoa da krisi ekonomikoan hitzak astindu gaituela eta krisi ekonomikoan hitzoren astintzea etorri dela besteren artean ekonomiaren ulertzeko modua eta gauzatzeko modua guk nahi ez dugun bestelakoa zelako, herritarren gandiko zurrutitikan bideratzen zen eredu batetikan zetorrelako, eta bidelagun izan dituelako gainea erreforma laboralak, lanbaldintzen xahutzeak, deslokalizazioak eta gainerakoak. Eta horri ere aurre egiten ikasi dugu eskualde, herri eta herrialde mailan, garapen endogenoaren bitartez. Hori baita ardatzetako bat gainditzeko egoera hau. Herritarrak izan daitezen herritargo baten parte, baina parte justuago batetikan. Pobreztatuen eta aberastuenen artean distantzio horiek murriztu daitezen. Eta horretarako ere neurriak hartu ditugu fiskaltzari dagokionean adibidez. Baina lurraldean ere mugitzen aritzen gara eta mugitzeko ba oinak izaten ditugu. Baina etorri gara Gipuzkoa zauritutako, Gipuzkoa batetik, errepiden bitartez zauritua izan den Gipuzkoa batetik. Etorri ere aurre egin diogu mugikortasun publikoaren bitartez, garraio publikoa babestuz, bidegorriak sortuz eta horretarako beharradainako baliabide eta bitarteko abiatuz instituzioetatik. Beraz, instituzioak ere eraldatzen aritu gara eta aritzeko asmo guztia dakagu. Ze instituzioetako jarduna herritarrekin batera egin behar da eta neurri horretan herritarren interesei begira egin behar dugu. Alegia, Euskal Herria Bildutikan Gipuzkoa eraldatzen ari garela. Eta datu objektibo bat da hori. Ikusi besterik ez da, azkeneko neurgailu sozioekonomikoek, badiotela Gipuzkoan gainerako herrialdetan ez bezala aurrera egiten ari galerela. Bistakoa dan arren, krisian hitzak leheno esan bezala ba, kolpatzen gaituela. Baina asmo guztia dakagu horri ere aurre egiteko. Eta aurre egiteko gainea bizitza eta zaintza oinarri hartuta. Ze bizitzarik gabe jendarte eredurikan ez dago, eta zaintzarik gabe ekonomia eta garapena ezin ulertu daiteke. Eta horri ere eusten ari gara, udaletxe ezberdinetan, hortxe bertan Azpeitian genekan, biolentzia matxistaren inguruan nolako lanketa, duina eta zuzena egiten ari dien. Esperientzia hauek beraz, Gipuzkoan garatzeko asmotan gaude, egunotan entzun dugu beste eragile politiko batzuk kanpainan sartuak daudela, dagoeneko bere hautagaiak aurkezten ari diela, eta mokoka dabiltzala,
Eta mokoka hoi gainea, hainbatetan, gure norabidean etortzen dira. Bueno, Euskal Herria Bildutik harri esan behar dugu ez gaudela puntu horretan. Euskal Herria Bildun laneako gaudelako lanean jarraitu behar dugu datozen hilabetetan eta datozen urteetan ere. Gobernatzen ari gian lekuetan eta posizioan gauden lekuetan ere. Baina hori herritarrei zor diogun zerbait da horretarako sortu dendunen Euskal Herria Bildu bestelako Euskal Herri burujabe bat. Egin nahi dugulako, sortu nahi dugulako eta herritarrei hori horrelako horiek zor diegulako. Gipuzkoar guztiak gara beharrezkoak Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzeko, hemen gaudenak eta gaur etorri izan ez dien beste hainbat herritar horretan sartua gaude, eta neurri horretan etorkizuna gurea da, beraz, esan besterik ez dago, eutsi goiari eta eutsi lanak. Mila esker.